Nogeneko lagunak, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon. Iepe, gaixo. Kaixo. Ondo zabete? Bai, egia esan poz-pozik. Arnaz hartu duzu ja? Bai, ja pixkarrela jaugea, ateagea adrenalinaz beteta, baino jau beto. Esan dezakegu, ez duen festivalik jendetsuena izan dena, edo behintzat festivalik handiena, edo beste festival handi batean ere izan zarete beste batean? Ez, nik uste bai dela egon gehan festivalik, egon ginen BBKan 2019, baina izan zen eszenatoki hontan, eta ordu lehenagoko ordu baten. Eta izan da nahi ustez, impacto gehien eman diguna, bai, konparatuta horrekin, bai. Osea, hobera egin duzuela. Bai. Karo, jakin badakigu baita kantu berrekin zabiltzatela dagoeneko gauzak prestatzen. Ez zaizue hori piztu edo, ez zaizue irrika hori piztu kantu horiek ja zuzenen eskaintzeko, hau da, entxegu lokaletik ateratzeko, grabatu horretik inkluso. Bueno, Oraindik ez. Labean daude. Bidean da. Labean. Bozeto pilo ditugu, baina oraindik ez daukagu ez da batola guztiz grabatuta eta bukatuta. Orduan nahiago dugu pixkat, bueltasko eukiko dituzte besti horiek, orduan. Claro, egia esan, asko gustatu zaigu, egin duzuen bertsio bat, egin duzuen Florence and the Machinen kantu baten bertsioa, gainera zaretan egon zarete horri bola ematen eta jendea pizten eta abar, eta asko gustatu zaigu, egia esan, kantu oso zaila eta emaitza oso polita. Txalo bero bat! Halako bertsio gehiago egiteko desiatzen zaudete edo baduzu halako asmorik aurrera begira bertsioen mundu horretan gehiago sakontzeko? Hombre, izan da, egia esan, aspaldi ez genuen jotzen hola bertsio oso bat inglesez zuzenen, eta nahi behintzat, gustatu zait pilo bat, eta beti bertsiotxo bat sartzea gure abestin artean, pixkat ez, aldatzeko, gure abesti batetik beste aldatzeko, gustatu zaigu pilo bat, eta abesti hau bereziki dauke kriston kaina, eta berezia da. Temazo festivalero bat, orduan. Temazo. Dago adok erabakita ezakit. Justo ontarako, ez, ekarria. Zuk Markle gainera ipatu duzu, aspaldiko lagun bat bueltan zenutela kontzertu ontarako, eta zure lehendabiziko aldia BBK Liveen izan da hau, zemuzko izan da itzulera, ez dakit nola hartu zaituzte beste kideek, eta zemuzko filina. Bueno, itzulera izan da, inoiz izan ez banintz bezala. Osea, gehal famili bat, lagun talde bat, bapaten, 3 urte eta piko ondoren berriro elkartu gehanak musika egiteko. Eta nogen nola ikusten duzuzuk, ze, klaro, egia dazuk lehendabiziko etapa bizi izan zenuela, orain, urte batzuk pasa dira, taldeak ja, kantu berriak ere baditu, esan nabaritu duzu diferentzia? Bai, eta gaina lantalden jende asko dago ezagutzen ez nuna, eta... Asko zartu dira beraiek? Asko eta gaizki. Nor zartu da, nor hazi da okerren? Ez dago esan beharrik, ez da? Zarrena adinez... Itxura, Jokin, bateria... Adinez zarrena jokin da. Bai. Ja, baina horrek ez du ezer esan nahi, igual zarrena da, baina beste batek ematen zarragoa. Baina espiritu gaztea daukela. Bai. Batxalo berda jokin entzale. Baina ez dira guzti, ez dakigu nor daukan zarrenaren itxura. Eta zer plan daukazu gaurko egunerako, ze zuek ja kontzertu eskaini duzue arratsalde partean, gaur izen potolasko ditugu Stromae, The Killers aipatzen gabiltza, Bomba Estereo, izen txikiagoak ere bai, ze plan daukazu, hemen geratuko zarete gaur? Inbar dugu, teknikariak idatzen du gaur, orduan berak erabakitzen du noiz jun, eta esan digu, Killers eta gero, martxen bar dugula, orduan inbar dugu pixka bat. Orduan igual teknikaria da zarrena, Teknikaria zarrena. Gurekin nogen taldekoak eskerrik ez ondortzeagatik, badakit berandu dela ja zuen, berandu ez, berandu guretzako. Berandu ja. Zarrenak ala. Claro, es que gu da bakigulako jagun guztia hemen haudena prestatzen, baina bai. Zorte honetan elkar ikusiko dugula, bale? Gaztea.